Bai? Atzaldeon danoi, eskerrik asko etortziagatik. Oinartein joen moruen saiatu gaitxezen osasun neurrixak errespetatzen bai, distantziak, beharrezkoa baldin bada maskaria, eskua garbitzu, eta ondion beharrezkoak dien neurri hauek, bai? Orduan, hasiko gara gaurko ekitaldixakin, berriro hauteskundeetan gauz, Eusko Jaurlaritzara hauteskunde berri batzuetan, indartxu, bi erronka nagusikin, indartxu irautia datorren krisiaren aurrian, eta bigarrenik iaber lortzen dugun herri honen norabide politikoa aldatzea. Horretarako derrigorrezkoa da EH Bildureak daukan indarra, derrigorrezkoa da metatzia indarrak EH Bilduren inguruan, momentu honetan gu garelako bakarrak norabide hori aldatzeko gai garenok. Eta honekin, arkaitzei ongi etorri xamui bihotzau, gure herrira, eskerrik asko, dano dakigu Euskal Herrian herrigintzan eta gazken mugimenduan daukon eskarmentua, eta beria da hitza. Eskerrik asko etortziagatik. Arratsaldeon, mil esker, ongi etorriagatik. Plazerra da, gaurkoan zuen artean egotea. Onartu beharra dut, aspaldi ez nentorrela, herri honetara, Arrasatera, baina bakarren batzuek behar bada jakingo duzue, baduela ja denbora askotxo, naiz eta ez naizen horren zaharra, urte batzuk hemen eman nituela. Politeknikan ikasi nuelako, hantxe, eta hor atzean den etxe horretako bigarren pisu horretan, ikasle pisu batean izan nintzelako hemen ikasi nuen, eta hemen eman nituen horren bestez, nere militantziako lehen urtean. Eta bai, zuetako batzu dagoeneko pentsatzen ariko zareten bezala, ni ere izan nintzen ostegunetan trikipoteoa lagun, tabernak asaltatzen zituen karpeto hoietako bat. Beraz, plazerra da, hemen egotea, etxean bezalaxe sentitzen naiz, eta espero dute arratsalde polita egitea elkarrekin. Beste ezer baino lehen, agur berezi pare bat egin nahiko nuke, oroitzapen berezi bat izan nahiko nuke, beste inorentza baino lehenago, pandemia honetan, zori gaiztoko honetan, galdu ditugun 2000-tik gora, herrikideentzat, haien senideentzat, haien lagunentzat, sikiera haien gandik behar bezala agurtzeko aukera izan ez dutelako, ezta? Gogoan hartu nahi ditut pandemian zehar, eta oraindik ere, gaur egun, gure osasunaz zaintzen eta arduratzen ari diren horien guztiak. Koronabirus horren aurkako lehen borrokan izan diren eta diren guztiak izan erizain, mediku, zaharretxetako langile, zaindari, garbitzaile, garraiolari eta abar. Horientzat luzen guztientzat eskatzen dizuet, oraingoan ere, beste behin, txalo bero bat, baina bereziki, txalo horiek denak, behingoagatik, haien guztien aldeko politika publiko bihurtzea. Haien guztien lan eta bizi baldintzak duinduko dituzten politika bihurtzea. Horretara doa EH Bildu, horretara gatoz. Onartezina delako kolektibo hoiekin guztiekin egin dutena urte luzetan. Oroitzapen berezi bat eta besarkada estu bat Euskal preso politiko guztiei, haien senidei, haien lagunei. Asteburu hontan berreskuratu ahal izan dituzte bisitak, zuetako batzuk bederen jakingo duzue, tokatuko zitzaizuelako, berriro ere errepide horietan gora eta bera ibili behar izatea, eta jakina delako hilabete hauetan berez larria den egoera bati, berez injustoa den egoera bati, errealitate nolabait larri berri bat gehitu zaiola, ez? Isolamenduago, eta horrek suposatu duen guztia. Esan badela garaia, aspaldi izan zela, oraindik ere pairatzen duten eskubide murrizketa eta eskubide zapalketa horrekin amaitzeko. Bada garaia, oraindik ere haiek eta haien senideek pairatzen duten dispersio politika kriminal hori bertan bera gara dadin. Eta bada garaia, badenez,
behingoz eta behingoagatik haiek guztiek etxera onik eta bizirik etor daitezen. Etxean nahi ditugu onik eta bizirik. Kolpe gogorra jaso du gure herriak azken hilabeteetan. Kolpe gogorra. Oso une zailak, gogorrak, bizi behar izan ditugu. Eta zoritxarrez, esan beharra dago oraindik ere, ziurrenik, une zailak bizi behar izango ditugula, bizi behar izango dituela gure herriak. Gaur-gaurkoz, oraindik pandemia realitate bat delako, ez delako desagertu, eta horren bestez, datozen hilabeteetan horrekin ere tentu handiz ibili beharko dugulako. Baina bereziki, eta zoritxarrez berriro ere, dagoeneko murgilduta gaudelako krisi ekonomiko eta sozial berri batean. Eta jakina delako krisi horrek, askoren eta askoren lan eta bizi baldintzak okertu egingo dituela. Nola nahi ere, sinetsita gaude, egoera zail honetatik ere, egoera gogor honetatik ere, aterako garela. Aterako dela gure herria. Iraganean ere, frogatu duelako, baduela aski indar eta aski talentu horretarako. Erakutsi zuen, 36an, kolpe fascista horri eta osteko 40 urtetako diktadura fascista horri biziraun zionean eta aurre egin zionean. Erakutsi zuen ere gure herriak aski indar, aski talento, joan den mendeko 60. hamarkada horretan, frankismo betean, gau betean, gai izan zenean ikastolak, kooperatibak, helduen euskalduntze eskolak eta abar luze bat martxan jartzeko. Eta horrekin, esan bezala, bultzada berri bat emateko gure herriari. Bultzada berri bat eta bere askatasunaren bidean urrats berri bat egiteko. Horregatik esaten dut, ez daukagula zalantzarik oraingo honetan ere, gai izango dela, gai izango garela egoera honetatik indartuta ateratzeko, batuta ateratzeko, baina batez ere kohesionatuta ateratzeko. Badugulako nahikoa indar, badugulako nahikoa talentu, baina batez ere badugulako nahikoa elkartasun horretarako. Inor atzean utziko ez duen Euskal Herri bat eraikitzeko. Horretara goaz, horretara doa EH Bildu. Jeiki beharra dago, jeiki, baina ez orain arteko norabide berdinari eusteko, ez orain arteko politika berdinei eusteko, maila batean edo bestean, modu batean edo bestean politika horiek direlako egoera honen eta azken hilabeteetan ikusi dugun eta pairatu dugun egoeraren atzean edo oinarrian daudenak. Beraz, norabide berri bat behar da. 180 graduko aldaketa bat behar da, errotiko aldaketa bat. Eta aldaketa hori nabaritu behar da eta eman behar da aipatu dudan krisi horren erantzunetik bertatik. Krisi hori, krisi sozial eta ekonomiko hori ezin dute betikoek ordaindu. Ezin dugu betikoek ordaindu. Emakumeek, langileek, prekarioek, nagusiek, ez. Ez da onargarria, ez da zilegi, ez da justua. Krisi hori ordaindu behar dute goikoek, ordaindu behar du kapitalak, ordaindu behar du enpresa kapitalista handiak, oligopolio elektrikoak, ondasun handiek, banketxe handiek, horretarako erreskatatu genituen eta duela 10 urte, milaka milioi euro publikorekin. Por cierto, gaur da eguna, dirutza horretatik sentimo bat bera ere itzuli ez dutena. Beraz, orain dute garaia, beren diskurso handi hoiek egi bihurtzekoa, besteei eskatzen dieten bezala, beraiek elkartasunez jokatzekoa eta esan bezala, krisi honek zoritxarrez sortuko dituen realitate larri eta gordin hoiei eurek aurre egitekoa. Krisi honi erantzuna ematetik, bertatik hasi behar da norabide aldaketa hori. Baina zoritxarrez batzu dagoeneko hasi zaizkigu hitz egiten normaltasun zaharraren berreraikuntzaz, normaltasuna berreraiki beharra dagoela esaten dute. Eta guk galdetzen dugu, zein normaltasun da berreraiki behar omen den hori? Zein? Zaintza lanak edota lan erreproduktiboa emakumeen eta soilik emakumeen gauza dela konsideratzen duen normaltasun hori? Edota emakumeak zaintza lan hori gainera musutruk egitera behartzen dituen normaltasun hori? Hori da? Berreraiki behar dena? Zein normaltasun da
berreraiki asmo duten hori, edo berreraiki behar dela esaten duten hori, zein globalizazioaren eta lanesku merkearen aldeko apustua egiten duen hori, inguruarekiko konpromisoa izango duen ekonomia baten eta kalitatezko enpleguen kaltetan, hori? Zein normaltasun da berreraiki asmo duten hori, zein osasungintza, zaharren zaintza, edota bestelako zerbitzu publikoak privatizatzen eta merkantilizatzen dituen hori, hori da? Berreraiki behar den normaltasuna, hori da? Herri honen aspirazioa. ¿Qué normalidad es la que dicen hay que reconstruir? ¿Cuál? ¿La que condena a nuestros mayores a pensiones de miseria o a nuestras jóvenes a tener que emigrar al extranjero en busca de un trabajo digno que aquí no encuentran por ningún lado? Esa. ¿Qué normalidad es la que dicen tenemos que reconstruir? ¿Cuál? La que 5 meses después mantiene en Zaldívar a Joaquín Beltrán y Alberto Sololuce enterrados bajo toneladas y toneladas de basura y mentiras. Esa es la normalidad que tenemos que reconstruir. ¿O qué normalidad es esa que por lo visto hay que reconstruir? ¿Cuál? La que sigue manteniendo a nuestro pueblo sometido, negado, oprimido, la que sigue manteniendo, como hemos dicho, a los presos políticos en las cárceles, víctimas de una política penitenciaria criminal, o la que sigue garantizando la impunidad de los franquistas, de los torturadores o de los criminales de la guerra sucia como Felipe González. Esa es la normalidad que tenemos que reconstruir. Esa, por cierto, 2 semanas, dos semanas han pasado desde que se confirmara la paternidad de Felipe González en Los Gal. E Idoia Mendia sigue callada. Este es su suelo ético, señora Mendia, este es su suelo ético. Señor Urkullu, es con estos con quienes gobierna su partido y quiere seguir gobernando su partido, con los que aún a día de hoy son incapaces de reconocer su responsabilidad política en Los Gal, con los que aún a día de hoy siguen negando la realidad de la tortura, con quienes aún a día de hoy siguen sosteniendo una política penitenciaria conculcadora de derechos. Con esos, es que para esos no hay exigencias éticas, es que tampoco las hay para su propio partido, señor Urkullu. Eso tiene un nombre, doble moral, hipocresía y ventajismo político. Así se llama. Norabide berri bat behar da, esan dut. Eta horrek ezinbestean gehiengo berri bat eskatzen du. Gehiengo berri bat eta gobernu berri bat. Mendia Urkullu tandem horrek nekez egingo duelako orain arte egin duen horretatik aldenduko den ezer. Nekez egingo du onarte ekarri gaituzten politika hoietatik aldenduko den ezer. Ez. Gehiengo berri bat behar da. Dagoeneko kalean existitzen dena, hori da albiste ona. Dagoeneko izan badela gehiengo bat herri honetan. Horiek nahiko luketena, baina askoz ere feministagoa, askoz ere ekologistagoa, askoz ere euskaltzaleagoa, askoz ere soberanistagoa. Erakutsi dugu eta ikusi dugu urrutira gabe urtarrilean, greba orokorrean. Ikusten ari gara ere azken urteetako martxoaren 8 guztietan. Noiz eta Euskal Herriko herrietako plazak eta kaleak ehunka milaka emakumez bete diren. Eta horrela ikusten ari gara ere, astelenero 2 urte luzez, hor darraitelako gure pensionistek, eta haientzako ere txalo bat eskatu nahi dizuet, pentsio duinak eta bizi modu duin bat aldarrikatuz eta exigituz. Gehiengo hori badago, kalean dago, orain instituzioetara eraman behar da. Egin genuen Madrilen kasuan, 2 eraman dugulako kongresura, egin genuen joan den urtean, Europar Parlamentura ere eraman genuelako, eta herri honetako herri guztietara. Bada orain, gehiengo hori eraman behar da Gasteizko Parlamentura. Esan bezala, norabide berri bat hartu alizateko, politika publiko berriak egin alizateko, gehiengoen zerbitzura eta ez gutxiengo privilegiatu baten zerbitzura egongo diren politikak egin alizateko. Uztailaren 12an aukeratu beharra dago. Esaten ari gara, behin eta berriro, aukeratu beharra dago. Aukeratu beharra dago, iraganeko errezeten edota erantzun berrien artean. Aukeratu beharra dago, Mendia Urkullu tandem ilun eta iraganeko horren
edo Maialen Iriarte buru izango duen alternatiba horren artean. Aukeratu beharra dago, dirutzak eta dirutzak HT bezalako egitasmo zalantzagarrietan xahutzen jarraitu, edota diru hori familiak, langileak, autonomoak erreskatatzeko edota sostengatzeko erabili. Aukeratu beharra dago, murrizketak egiten jarraitu, eta hori da, ez egin zalantzarik, Mendiak eta Urkulluk egingo dutena baldin eta aukera baldin baduten, edo murrizketak egiten jarraitu, edo behingoagatik gehiengoen lan eta bizi baldintzak duinduko dituzten politiken aldeko apustua egin. Aukeratu beharra dago, hitz bitan, aukeratu beharra dago, Confebaskekin eta Confebaskentzat politikak egiten jarraitu eta gobernatzen jarraitu, edo eta behingoagatik herriarekin eta herriarentzat gobernatu. Eta hori da EH Bilduk egingo duena. Horretara dator EH Bildu. El 12 de julio hay que decidir, hay que decidir. Hay que decidir a quién ponemos al volante de la respuesta a esa crisis económica y social a la que me he referido y que desgraciadamente ya está aquí. Y en este sentido, nosotras nos preguntamos, ¿quién va a liderar la necesaria transformación digital en este país? ¿Quién? ¿Mendía y Urkullu? ¿Aquellos que acaban de entregar Euskaltel a un fondo buitre? ¿Esos? ¿Quién va a liderar la necesaria transformación ecologista en este país? ¿Quién? Esos mismos, Mendía y Urkullu, aquellos que construyen incineradoras o trenes de alta velocidad, con lo que eso supone de contaminación y de afección al medio ambiente, esos son los que ahora van a liderar esa transformación, los que van a liderar políticas verdes, esos. ¿Quién va a liderar la necesaria transformación feminista en este país? Mendía y Urkullu, aquellos que aún a día de hoy en Irún y Hendaya, y en Irún y Hondarribi, Barkatu, continúan discriminando a la mujer por el mero hecho de ser mujer en las fiestas y en los alardes. Esos. ¿Quiénes van a liderar la necesaria transformación social? ¿Quiénes? Aquellos que durante los últimos 10 años han recortado, por ejemplo, el número de camas de hospital un 10%. Esos. ¿Quiénes van a liderar? O sea, la necesaria transformación soberanista. ¿Quiénes? Mendía y Urkullu. Mendía, para la que el derecho a decidir no existe. Urkullu, que acaba de negar, traicionar por enésima vez su promesa de un nuevo estatus con derecho a decidir. Esos, señor Urkullu, no hay mayoría soberanista posible en este país sin EH Bildu. No la hay. EH Bildu no va a renunciar a la soberanía, porque renunciar a la soberanía sería tanto como renunciar a un mayor bienestar. Renunciar a la soberanía sería tanto como renunciar al país que merecemos y queremos. Y EH Bildu jamás va a abandonar ese tren, jamás. Badira oso kezkatuta daudenak, oso kezkatuta eta oso interesatuta sinistarazten nolabait ez dagoela alternatibarik, ez dagoela beste aukerarik, hemen partida amaituta dagoela eta ez daukala nolabait, ez dagoela zereginik, ez? Ni gauza bat esate, eta horretara etorri dira joan den asteetako inkestak, behin eta berriro bombardatu digute hori esanaz, ez dago partidarik, betikoek irabaziko dute, errez gainera eta bar. Nik gauza bat esaten dizuet, gauza bat. Baldin eta horrela balitz, ez dirateke horren kezkatuta egongo. Baldin eta horrela balitz, ez lukete hainbeste energia eta hainbeste esfortzu egingo hori sinistarazten. Partida badago, noski dagoela partida, eta horrela erakutsiko diogu uztailaren 12an beste behin ere, boto kutxak, 100, 1000 boto abertzale, ezkertiar, feminista eta ekologistez beteta. Ikusiko dute. Claro que hay partido, por mucho que algunos y algunas se esfuercen en hacer creer lo contrario. Y se lo vamos a volver a demostrar el 12 de julio, llenando las urnas de centenares de miles de votos soberanistas, euskaltzales, feministas y ecologistas. Uztailaren 12an, EH Bildu, bozkatu beharra dago, EH Bildu. EH Bildu da, zintzotasunaren eta herri honekiko konpromisoaren erakusgarri, sinonimo. Guk ez daukagu de Miguel kasurik,
Guk ez daukagu Balentziaga kasurik, ez eta Montai kasurik, ez eta Irungo Gasuna kasurik, ez eta ez dut jarraituko ze bestela arratsaldea hontan emango nuke. Guk ez daukagu alakorik, ez daukagu. Ez daukagu. Guk Ainhoa Intxaurrandieta eta Iñaki Erreskin bezalako jendea daukagu. Eta aldea dago gero, aldea dago. Zeren eta lehenengoak epaitzen dituztenean da eskua diru publikoaren kutxan sartzeagatik. Bigarrenak, alegia gureak, epaitzen dituztenean da herriaren mandatua zintzo, leial eta zorrotz betetzeagatik. Hori da, horien eta gure arteko alderik handienetako bat. Hori da. Guk ez daukagunez ate birakaririk. Guk ez daukagu Josi Jon Imazik, ez daukagu Nuria López de Gereñurik, ez daukagu Idoia Zenarruzabitearik, ez daukagu Eduardo Zubiaurrerik, oraingo Confebaskeko burua dena, Eibarko PNV-ko lehendakari izatetik datorrena, sorpresa, ez daukagu alakorik. Guk, Juan Karizagirre, Ino Alparsoro, edota Xabier Zubizarreta bezalako jendea daukagu. Beren mandatua, herri mandatua, zorrotz eta leial bete eta gero, ohiko lanera, aurreko lanera, bueltatzen direnak, edo besterik gabe, ongi merezitako jubilazioa hartzen dutenak. Guk Maialen Iriarte bezalako jendea eta personak ditugu. Lehendakari izan da gero, kasu honetan ez dena bere aurreko lanera bueltatuko. Badakizute zergatik? Bada bera lehendakari izaten jubilatuko delako. Horregatik. EH Bildu da ere fasismoa gelditzeko botoa, boto antifasista. Frogatu dugu, frogatu genuen eta frogatuko dugu. Guk lagundu genuen Rajoy Moncloatik botatzen. Guk bota genuen Maroto Gasteiztik. Guk bota genuen Barcina Iruñatik. Eta etorkizunean ere gure bozkak beti izango dira eskuin espainola eta are gehiago eskuin fascista boteretik eta instituzioetatik botatzeko. Ez dakit jarraitu duzuen, baino atzo Cayetana Álvarez de Toledo y Peralta Ramos Casafuerteko 13. markesak, markesa delako, emakumea, esan zuen ez dela EH Bildu bozkatu behar. Ara. Eta guk esaten dizuegu, entzuteko eta kasu egiteko markesari. Zeren eta ez gaitu harritzen markesek, edo konferentzia episkopalak, edo IBEX 35, edo Confebaskek, edo Opus Deisek, edo oie guztiek, EH Bildu ez bozkatzeko eskatzea. Esan bezala, EH Bildu delako bermea, fasismoa ere eta eskuin espainola ere gelditzeko. EH Bildu es el voto también para parar a la derecha española, para parar a la ultraderecha y para parar al fascismo. Lo hemos demostrado echando a Rajoy de Madrid, de la Moncloa. Lo hemos demostrado echando a Maroto de Gasteiz y echando a Yolanda Barcina de Iruña. Y en el futuro lo vamos a seguir demostrando, porque nuestro voto también siempre será un voto para echar a la derecha y a la extrema derecha de las instituciones. Decía ayer Cayetana Álvarez de Toledo y Peralta Ramos, 13ª marquesa de Casafuerte, que no hay que votar a EH Bildu. Y nosotros le decimos, o os decimos, que escuchéis a la marquesa y que vayáis a votar a EH Bildu. Porque cada voto soberanista y de izquierda, cada voto feminista, cada voto ecologista que se quede en casa va a ser una alegría para esa gente, para los cuneteros, para los hijos del franquismo. Por eso, también por eso, hay que ir a votar y hay que llenar las urnas de votos abertzales, soberanistas, feministas, ecologistas y antifascistas. Bukatzeko, bestela luzatuko naiz, bukatzeko. EH Bildu da, esan dut, herri honekiko konpromisoaren eta gehiengoekiko konpromisoaren sinonimo. Zerbait erakutsi baldin badugu, gure historia guztian zehar, gure ibilbide militantean zehar hori izan da, konpromisoa. Eta borrokarako konpromisoa, eta sakrifiziorako gaitasuna, eta eskuzabaltasuna, eta kolektiboarekiko leialtasuna. Hori da, guk eskaintzeko duguna, hori da, ez da gutxi.
ez da gutxi gaur egungo gizarte honetan. Eta hori da aurrerantzean gure ibilbidea markatuko duten baloreak. Hori esek. Gu ez gaude politikan, ez gaudenez enpresa handi bateko administrazio kontseilu batean amaitzeko. Gu ez gaude politikan inoren txalo merkea irabazteko, are gutxiago Confebaskena. Gu ez gaude politikan, Angela Davisek esango lukeen bezala, aldatu ezin diren gauzak onartzeko. Gu gaude politikan, onartu ezin diren gauzak aldatzeko. Horretarako gaude gu politikan, eta horretara goaz. Horregatik, uztailaren 12an, kalera, uztailaren 12an, bozkalekuetara, bete ditzagun bozka kutxak, 100, 1000 bozka abertzale, euskaltzale, ekologista eta feministekin. Eta eman diezaiegun, susto bat, disgusto bat, lehen aipatu ditudan horiei guztiei, Markesei, Ibes 35-ari, Konferentzia Episkopalari, Confebaski, eta abar luze bati. Uztailaren 12an, irabaztera. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria gorri, berde eta morea! Gora Euskal Herria bildu! Arratsaldeon. Eta ho eta gero igo zaite soltzara eta zeo nahien, Bueno, gauzatxo bat esan nahi dute hasi baino lehen hau. Gaur toko zaigu guri, herrikuei pizkatxo bat bestia Maider aurkezten, neu musika itzen. Eta, gaur ahaztu eta azdoa gauza. Nik musikari ahaztu baten, abestia ahaztu bat kantauko dut. Herri honetan ahaztuak dauden kulturgintzan lan egiten duten hoien alde. Bai langile, bai soinu ekipoetakoak, musikariak, artistak, hoi edanak ahaztuta daude, Urkulluk eta ahaztuta dauzkate. Eta hoiek ere egunero bazkaltzen dute, eta beharra badaukate. Eta nola ez, Urkullu eta konpainiak lehen Arkaitzek esan duen bezala ahaztuta dauzkaten Zaldibarren sartuta dauden Joakin eta Albertorentzako. Abesti hau Txomin Artolaren ibiltariarena, eurentzako. Agurtabanoa ni ez baina izemengoa, ez dut ekipairik, nire kitarra ezin. Aspaldi luzean, bizi naiz erbestean, inoren etxean, arrotzen artean. Agurtabanoa, ni ez baina izemengoa, ez dut helbururik, ibiltzea besterik. Nekeen gainetik, ametsaren azpitik, aizeak naroa, naiz inon inongoa. Lararairara, lararairara, lairarairara, lararairara, lararairara, lararairara,
Haizeak naroa, enaiz inon inongoa. Eskerrik asko. Bueno, kepa, nola joan da? Eskerrik asko, oso unkigarrisa izen da, baina garesti urtetzen zara, Maialen eta Arkaitz etorri bihar izen die zu holtzara igoteko. Horrek ez da balixo gehixeutan izen biko da. Mil esker benetan. Eta, bueno, iz gutxi, aurkezteko urrengo gure artien egongo dan emakume hau, ezaugarri asko dauko, baina etxira zuen mesedez esaten gure lehendakaria izango da abertzalia, ezkertiarra eta emakumia izango da. Gure artean, gure lehendakaria, zure lehendakaria, Maialen Iriarte Okinena. Eskerrik asko etortziagatik. Arratsaldeo guztioi, nire lehenengo txaloa eta nire lehenengo eskertza gaur hemen kepak egin digun bezala egunero artea egiten duten personentzat, egunero kultura egiten duten personentzat, egunero literatura, antzerkia, zinea egiten duten personentzat eta industria horren atzean dauden persona guztientzat badakidalako garai zailak ari direla pasatzen eta beraiek gabe ezingo genukela bizi ere jakin dugu konfinamentu garai honetan. Beraz, eskerrik asko eta txalo bero bat guztiontzat. Baina txaloaz aparte jakin dezazue Euskal Herria Bilduren aldetik badaukazuela konpromiso bat, hain zuzen ere egoera hori iraultzeko eta egoera hori behar den tokira eramateko. Arratsalde on guztioi, besoak zabalduta esaten dizuet elkarri ikutzeko aukerarik ez daukagun honetan, baina zabaldu zuek ere besoak, zabaldu eta eskuak emateko prest egon. Euskal Herria Bildura hainbeste eta hainbeste pertsona ekarri behar ditugulako uztailaren 12an. Orain delako gure momentua, orain izan behar duelako gure momentua, ezin dugulako etxi, ezin dugulako sinetxi kanpotik esaten diguten ezer, eta guztion indarra eta guztien besoak zabalik egonda, ziur nagolako, datorren uztailaren 12an besoak zabalik jende asko bilduko dugula Euskal Herria Bildura. Seguru nago. Egoera erabakigarri baten aurrean gaude, egoera larria, lehen Arkaitzek hainbat eta hainbat datu eman ditu eta horrelakoxea da egoera, baina egoera erabakigarri baten aurrean gaude. Eta bi aukera bakarrik daude datozen hauteskundeetan. Bi aukera besterik ez edo betikoarekin jarraitu errenkan, kojoka eta aurrera egin ezin da, edo norabidea aldatu eta aurrera egin. Eta zer esan nahi du Euskal Herria Bildurentzat aurrera egiteak? Etorkizuna irabaztea, herri honek merezi duen etorkizuna irabaztea, herri honetako emakume eta gizonek merezi duzuen etorkizuna irabaztea. Inor bazterrean utzi gabe herri libre bat egitea. Horixe da Euskal Herria Bildurentzat etorkizuna irabaztea. Eta hemen, behin eta berriro ari zaizkigu esaten, partida irabazita dutela batzuk, baina ez da egia. Arkaitzek esan duen bezala, partidak amaitzen dira azkeneko minutuan. Eta batzutan baita minutu batzuk geroxeago ere arbitroak pit egiten ezpaldin badu. Baina inkesta horietaz batez ere kontatzen ez diran gauzak interesatzen zaizkit gaur. Eta inkesta horiek kontatzen digute 55 urtetik beherako pertsonek Euskal Herria Bildu dutela gustoko. 55 urtetik beherako pertsonentzat Euskal Herria Bildu dela lehen indarra.
Eta horrek zer esan nahi du? Ba horrek esan nahi du etorkizuna gurea dela. Etorkizuna gurea dela. Eta lortu behar dugula etorkizun hori oraintxe bertan hastea. Ez da dila hasi datozen 4 urtetan edo 8 urtetan lortu behar duguna da etorkizun hori oraintxe bertan hastea. Beraz ez da dila botok bakar bat etxean gelditu, beraz ez da dila oporren edo nagiaren edo nekearen aitzakiarekin inor etxean gelditu, bozka guziak behar ditugu Euskal Herria Bildurentzat. Porque mientras hay quienes quieren tener a este país atascado con políticas del siglo pasado, que no miran hacia el futuro, que no miran a este país como al gran país que es, nosotras miramos al futuro y nosotras damos oportunidades, tenemos planes y tenemos equipo para hacer frente a los retos que nos plantea este futuro. A veces inciertos, pero desde luego somos hombres y mujeres capaces en Euskal Herria Bildu para hacer frente al futuro que tenemos delante. Erakutsi dezagun Euskal Herriaren parte honetan ere, iparraldean erakutsi berri dutena. Hain zuzen ere, agian atzo ez genuen pentsatzen, baina gaur pozez esan dezakegu eta zorionak esan diezaizkiekegu Uztaritze, Urruña, Ziburu, Itsasun, halako emaitza onak lortu dituzten abertzale, ekologista eta ezkertiarrek, zorionak guztioi. Hementxe gaude, batera eta bestera eta jendartean ere bai Euskal Herria Bildu osatzen dugun gizon eta emakumeak eta datozen urteetan legebiltzarrean egongo garenak talde prestatua, proiektu sendua bat eta erantzunak emateko prest dagoen talde bat. Baina hori ez da bakarrik, gure kontua ez da bakarrik gobernuan egotea. Gobernuan egon, beste batzuk ere daude, baina egin ez baitute gauza handirik egiten. Orduan, agian batzurentzat hori izango da gobernuan egotea, baina guk gobernuak zer egiten duen eta nola egiten duen jarri nahi dugu balorean, eta hori da guretzako garrantzitsua. Eta lehenik eta behin guk gobernuan balin bagaude, argi edukizazue zerbitzu publikoak indartu egingo ditugula. Beste batzuk murrizketez ari diren bitartean eta zurrumurrutan ari diren bitartean guk murrizketarik ez eta zerbitzu publikoak indartu egingo ditugula. Beharrezkoa delako eta bestela galdetu ambulategietan, Juan Karrizak errekongi daki, ambulatorioetan eta ospitaletan bertako langileak nola ibili behar izan duten COVID-aren garaian babesteko erroparik ere etzeukatela plastiko poltsekin jantziak egiten. Baina galdetu nola zebiltzan lehentxago ere. Nola zebiltzan lehen arretako medikuak esanaz ezin zutela bere lana ongi aurrera atera. Eta galdetu eskolan eta institutoan, galdetu irakaslei halako ahalegina egin ondoren zer iruditu zaien korrika eta presaka berriz ere klaseetara, geletara itzuli behar izatera, lanera esan diete, lanik egin espalute bezala konfinamenduak iraunduen garaian. Izan duten merituarekin. Eta galdetu erresidentzietan bizi diren pertsonei nola hartatuak izan diran eta nola bizi diran beraien etxea da erresidentzia eta kartzela bilakatu da etxe hori. Eta galdetu nola bizi izan duten egoera guztia erresidentzia horietan lan egiten duten emakume hoiei guztiari. Badakigu pandemiak gauzak okertu egin dituela, baina oker zeuden gauzak argiagotan utzi ditu pandemiak, hori da egin duena. Eta bitartean batzuk, esaten dudan bezala, ari dira murrizketez hitz egiten. Ez da lehenengo aldiz Egibarri irakurri nion berria egunkarian. Ondoren Tapia Andreak esan zuen eta gero Urkulluk eta orain diote ezetz. Ez dela horrela izango. Eta guk badakigu pandemiak sortutako krisi ekonomikoak ekarriko duela diru gutxiago eta zailtasun handiagoak izango ditugula. Baina gu ez gara errazean eroriko. Eta zerbitzuak finantzatzeko dirua aterako dugu. Eta erabakiko dugu ea zer da nobea jendearentzat edo milaka milioi euro xautzen dituen inondik inora ez doan tren bat egitea edo jendea zaintzea. Eta galdetuko dugu ea
Eta galetuko dugu ea zer egingo dugun krisi honen ostean, aurrekoetan egin dugun bezala jendea bazterrean utzi edo inor bazterrean utzi gabe aurrera egin. Eta guk erantzunak oso argi dauzkagu. Konfinamendu egun hauetan oso argi geratu den beste gauza bat izan da, nork daraman herri honen motorra, eta herri honen motorra daramate txoferrek, apalbetetzaileek, medikuek, daramate nekazariek, arrantzaleek, abeltzainek, egunero gure dendetara janaria ekarri dutenek, horiek guztiek daramate herri honen motorra, herritarrek daramate herri honen motorra. Horregatik esaten dut, orain dela emakumeon momentua, orain dela garbitzaileen momentua, orain dela zaintzaileen momentua, orain dela medikuen momentua, irakasleen momentua, orain dela eta orain momentu hori izateko nahi eta nahiezkoa dela Euskal Herria Bildu indartsu bat edukitzea eta Euskal Herria Bilduri bozka ematea zalantzarik gabe. Langileak benetako protagonistak, herri hau benetako protagonista, eta orain daude itxaropenik gabe hainbat eta hainbat gazte ezin dutelako beraien bizitza proiektua eraiki. Eta daude itxaropenik gabe eta beldurtuta hainbat eta hainbat langile erteetan daudelako eta ez dakitelako zer nolako etorkizuna izango duten. Eta gure nagusi asko eta asko ere beldurtuta daude azkeneko hilabeteetan ikusi dutena ikusi eta gero. Horregatik gure konpromisoak arlo horietan guztietan, konpromisoak ez dira promesak, konpromisoak dira. Guk osasungintzan hartutako konpromisoak, hezkuntzan hartutakoak, enpleguan, industrian, etxebizitzan, personen zaintzan, elkarbizitzan, giza eskubideetan hartutakoak, ez dira promesak, konpromisoak dira, beteko ditugun konpromisoak dira. Eta tarte bat egin nahi nuke orain hemen giza eskubideen inguruan. Beste batzuk ez dakit, baina guk pertsona guztien giza eskubideen alde egiten dugu. Guk bai. Ez ditugulako ahaztu, lehen Arkaitzek esan duen bezala, hemendik milaka kilometrotara preso dauden gure erkide hoiek guztiak. Ez ditugulako ahaztu egun bakar batean, eta ez ditugulako ahaztuko eta etxera ekarri arte ez dugulako etxiko. Ez ditugulako ahazten biktimak, bakar bat ere ez, joan da astean izan nuen galeko biktimen eta torturen biktimekin egoteko aukera. Ahaztuta sentitzen direla, inorrek ez diela babesik eman esan digute berriro ere, eta estatuaren impunitatearen aurrean abandonatuta sentitzen direla esan digute berriro ere. Guk ez ditugu ahaztuko. Torturatuak izan diren pertsonak beste horren beste esan digute. Egindako txostena, Jaurlaritzak egindako txostena, kajoi batean dagoela txostena egin zutenen eskandalurako. Guk ez ditugu pertsona hoiek guztiak ahaztuko. Herri justu bat nahi baldin badugu, hoiek guztiak presente edukiko ditugulako, herri honek benetako bakea lortu arte. Ahaztuko ez ditugun bezala, violentzia matxista jasatzen duten emakumeak, eta ahaztuko ez dugun bezala herri justu batean, ustelkeriak ez daukala tokirik. Lehen zenbait kasu aipatu ditu Arkaitzek, baina enuke ahaztu nahi, legealdi honetan bertan Osakidetza kasuaren irregulartasunak gertatu direla, eta sailburu batek dimititu egin duela, dimititu egin behar izan duela bere praktika ez egokiagatik, dimititu egin behar izan duela hasieran gezurra esan zuelako. Ez ahaztu hori orain 20 urte ez dela gertatu, duela 3 urte gertatutako gauza badela, legealdi honetan gertatutako gauza badela. Eta 11. konpromisoa hitz egin nahi dizuet, 10 gehi bat 11, bat hori gabe ezin ditugulako bermatu pertsonak zaintzeko behar ditugun baliabide guztiak, ezin dugulako bermatu nahi dugun bezalako hezkuntza, ezin dugulako bermatu nahi dugun bezalako osasungintza, ezin ditugulako bermatu benetan pertsona adinduen zaintza, ezin dugulako. Eta hori da nahi eta nahi ez herri honek behar duen bere burua gobernatzeko tresna hori behar du. Gure burua gobernatu ahal izan behar dugu, geure buruaren jabe izan behar dugu. Ez nuke ahaztu nahi, legealdi hau 155. artikuluaren legealdia izan dela. Espainiarrek, Partido Sozialistak eta Partido Popularrak, gobernu oso bat, Kataluniako gobernu osoa, parlamentuko presidente bat, kartzelara edo erbestera bidali zituzten. Enuke ahaztu nahi, enuke inorkaztea nahi.
PNVk esan zuen 155 indarrean zegolarik ez zuela ezer negoziatuko Partido Popularrarekin. Eta negoziatu zuen eta onartu zizkion Espainiako estatuko aurrekontuak. Hori ere legealdi honetan gertatu da. Eta bitartean egunotan asko entzuten ari gara autogobernua hitz egiten. Badakigu batzuk kanpainan bakarrik gogoratzen dutela autogobernua, erabakitzeko eskubidea, nazioa, eslogan bezala erabiltzen dituzten, tarteka hauteskunde kanpainatan edo alderdi egunetan erabiltzen dituzten kontuak direla. Baina zein autogobernuz ari da Urkullu jauna? Zein autogobernuz? Gernikako estatutu bat genuen, sekula bete ez dana, 11.000 aldiz urratu dutena, eta Madrilek pandemian kendu egin duguna, baztertu egin duena. Gurea beste batzuk kendu eta jarri egiten dute. Madrilek kentzen du eta Madrilek jartzen du nahi balin badu. Eta esaten dizuet, burujabetza ez da gutizia bat, da gure eskubide guztiak bermatu ahal izateko daukagun instrumentu politikoa, horregatik da beharrezkoa. Nahi degulako ere bai, gu alderdi independentista bat garelako ere bai, baina baita behar ditugun horiek guztiak egikaritzeko bide bakarra delako. Estos días hemos escuchado mucho hablar de autogobierno. Ya se sabe, algunos pues se acuerdan del autogobierno en campaña, en el Alderdi Eguna, etc. Pero yo quisiera saber de qué autogobierno está hablando el señor Urkullu, porque teníamos un estatuto de Gernika ya muy desgastado y un día vino Madrid, lo desmontó de un plumazo en plena pandemia y se acabó lo que se daba. Es un autogobierno de quita y pon. Hoy se quita, hoy se pone, hoy lo quita Madrid, mañana lo pone Madrid. Y Sánchez decide y Urkullu agacha la cabeza. ¿Y vosotros creéis, alguien de aquí cree que el tándem Mendia-Urkullu va a defender el derecho a decidir del pueblo vasco, sobre su futuro? ¿Vosotros creéis que esto puede ser así, que ese tándem diga que Urkullu hable ahora de autogobierno cuando sabe perfectamente que Idoia Mendia la tiene al lado para neutralizarlo absolutamente? ¿Vosotros creéis que cuando hablan de derecho a decidir a Urkullu se le puede creer, que podemos creer en su palabra? Es que es imposible. El señor Urkullu lleva 9 años prometiendo una consulta, un nuevo estatus, una consulta para el 2015, una consulta para el 2016, una consulta para no sé cuándo. ¿Dónde están esas consultas? ¿Dónde han ido a parar esas consultas? ¿Dónde está el nuevo estatus? Pues yo sé dónde está el nuevo estatus. El nuevo estatus que nosotros, Euskal Herria Bildu, acordó con el Partido Nacionalista Vasco, está guardado bajo 7 llaves dentro de un cajón, porque a Íñigo Urkullu no le gustó en ningún momento. Está guardado bajo 7 llaves en un cajón y desde luego con Idoia Mendia en su tándem de gobierno será imposible que este país pueda hacer nada en ese sentido y que pueda avanzar en absoluto en ese sentido. El derecho a decidir tiene el aval de más de 2/3 del Parlamento vasco. Somos una inmensa mayoría y Urkullu es un lastre para que eso pueda dar pasos adelante. Lleva 9 años mareando la perdiz, lleva 9 años con el hámster dando vueltas en la hamsterrera, 9 años dando vueltas, 8 en Ajurianea y 1 año más desde que prometió todas estas cosas. Pero la pregunta es, ¿qué hemos avanzado estos últimos 8 años? ¿Dónde ha dejado Íñigo Urkullu el espíritu de Ibarretxe? ¿Dónde está el espíritu de Lizarra, las ilusiones que nos creamos en aquel momento? ¿Qué dice ante las grandes manifestaciones a favor del derecho a decidir que miles y miles de hombres y mujeres de este país hemos celebrado durante estos últimos años? ¿Qué dice Íñigo Urkullu? Urkullu ha escondido el plan Ibarretxe debajo de la alfombra, como se esconde el polvo, y se acabó lo que se daba. Y claro, los enemigos del derecho a decidir están dando palmas. Pero las gentes de Euskal Herria Bildu tenemos un compromiso bien claro con la mayoría de este país. Esa mayoría quiere poder decidir su futuro y Euskal Herria Bildu garantiza que esa mayoría podrá decidir su futuro. Aunque tengamos todas las trabas, aunque la gente que tengamos alrededor quiera meter todos los planes debajo de las alfombras. Levantaremos las alfombras y sacaremos el plan y los planes que darán otro futuro a este país. La soberanía no es un capricho. Eta horregatik diot Euskal Herria Bildu dela berme bakarra hori aurrera eraman ahal izateko, hemen herri bat dagoelako urte askotan
etxi ez duen herri bat dagoelako, inoiz makurtu ez den herri bat delako, herri zahar bat baino etorkizunari begiratzen diona, euskararen herria dagoelako hemen, euskaraz bizi nahi duen herria, euskaraz bizitzeko eskubidea daukan herria dagoelako hemen, eta orain baino garai zailagotan aurre egin dion herri bat dagoelako. Guk gure konpromisoa hartzen dugu gai honetan ere, zuekin batera herri hau dagokion tokira eramateko. Gurea independentzia delako bai, independentzia delako. Gure herria kanpotik datorrena beso zabalik hartzen duen herria da, baino inorren uztarririk onartu gabe. Beso zabalik, baino inorren uztarririk onartu gabe. Beti esaten dudan bezala, gurea askatasuna delako. Gora Euskal Herria askatuta.